Lehen egin dugu, bat gehi bederatzi zema da? 10. 10. Ze gehiago egin duzu? 2 gehi 8, 10, 6 gehi 4, 10, bai? Ta nik oin, retulki berdeagaz ipini dutu 0 bat atzian. Orduan oin, 10 gehi 80 zemat izango da? 100. Oso ondo. Eta 40 gehi 60? 100. Oso ondo. Eta Ehun. ehun. Eta beste 0 bat gehiago ipintzen badugu? Urdin ez ipiniko dugu? Ez dakit. Aber, ipinizuk. Beste 0 bat gehiago. Danetan. Zemat izango da? Zemat izango da? Betxu, esan dozu lehen. Piniko dugu, hartuko dugu aurretu. Esan dugu lehen. Bat gehi bederatzi, zemat esan dozu dala? 10. Ezta? Eta hau? Esan dozu dala? 10. Haulan, ez? 100. Egun, ezta? Eta holan, beste 2 0 ipintzen baditut, non ipiniko ditugu 2 0? Beste 0 bat ipiniko dugu hemen? Zema da hori? Igual ez dugu ikasi ondeino, 1000. Orduen, 100 gehi bederatzireun izango da 1000. Eta 400 gehi 600 zemat izango da orduan? 1000. Hori da, eta 200 gehi 800? 1000. Oso ondo.